Maite dugu bizia, maite dugu jaia, aitak eskaintzen digun etxeko maia. Hor da bere Zainetan daramagu, zuganako zena, zenide hokaitagan, biltzen gaituena. Xurgatua Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Zenide maiteok, Eukaristionetan oroituko dugu geure Aita Santuaren osasuna. Gure jangoikoari eskatzen diogu osasuna eta pakea eman dezaiola. Eta berreskura dezala, bere bizia, gure Aita Santuak, eta ekin dezaiola. Orain arte egin duen bezala, bere ministerioari eta bere bizitzari. Eta presta ezagun geure bizitza, geure anima, Eukaristionetan parte hartu ahal izateko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti saltsua eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun, otoitz. Hoi jainko, bihotz garbi eta zintzoen biziko zarela agindu duzu. Zeure graziari esker egin gaitzazu zeure bizikleku izateko gai. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean jainko eta arrek bizi behizera, gizaldi eta gizaldietan. Hasiera liburutik. Jainkoak Noe eta haren semeak bedeinkatu zituen esanez. Sortu umeak, ugaritu eta bete ezazue lurra. Beldurrikara izango dizuete lurreko abereek eta zeruko hegaztiek. Lurreko narrastiak eta itsasoko arrainak zuen esku uzten ditut. Bizi eta mugitzen den guztia izango duzue janari. Dena ematen dizuet, lehenago landareak bezala. Baina ez duzue haragia odolarekin jango, odolean baitago bizia. Horregatik zuen odolaren, hau da, zuen biziaren kontuak eskatuko dizkiet abereei, eta bere lagun urkoaren biziaren kontuak gizakiari. Giza odola isuriko duenari, giza eskuak isuraraziko dio berea. Jainkoak bere irudiko egin baitu gizakia. Sortu zuen umeak, ugaritu eta zabal zaitezte munduan, eta izan beraren nagusi. Jainkoak hau ere esan ziren Noeri eta honen semei. Ara, ituna egiten dut zuekin eta zuen ondorengoekin.
baita zeuekin dituzuen bizidun guztiekin ere, hegazti, abere eta lurreko piztiekin, ontzitik atera eta lurrean bizi diren guztiekin. Ona, zuekin ituna eginez, ematen dizuedan hitza. Ez duela ujoldeak berriro bizidunik ondatuko, eta ez dela aurrerantzean izango, lurra suntzituko duen ujolderik. Jainkoak esan zuen gainera, hau da zuekin egiten duen, zuekin eta zuen artean bizi diren bizidun guztiekin, belaunez belaun eta betiko egiten dudan itunaren ezaugarria. Neure hortzadarra ipiniko dut odeietan, eta ura izango da lurrarekin egiten dudan itunaren ezaugarria. Jaunak esana. Zerutik lurrera begiratu du jaunak. Zerutik lurrera begiratu du jaunak. Begirune izango diote nazioek jaunaren izenari. Lurreko errege guztiek haren aintzari. Jaunak Zion berriro eraikitzean eta bera aintzaz betea agertzean. Bihurtuko da zapalduaren otoitzera, ez du gutxietxiko honen eskaria. Zerutik lurrera begiratu du jaunak, bego hau idatzirik urrengo gizaldiarentzat, eta sortzear dagoen herriak goretxiko du jauna. Jaunak bere santutegi garaitik zo egin du, zerutik lurrera begiratu, gatibuen intziriak entzuteko eta heriotzara kondenatuak askatzeko. Zerutik lurrera begiratu du jauna. Zure zerbitzarien seme-alabak seguru biziko dira. Haien ondorengoek iraungo dute zure aurrean. Iragar dezatela Zionen jaunaren izena, Jerusalemen haren gorezpena. Herriak euren erregeerekin batera, jauna gurtzera bilduko direnean. Zerutik lurrera begiratu du jaunak. Aleluia, aleluia, aleluia. Zure hitzak jauna, espiritu eta bizi dira. Zure hitzek betiko bizia dute. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Feliperen Zesarea inguruko auzuetara abiatu zen Jesus bere ikasleekin. Bidean galdera hau egintzien ikaslei. Ni nor naizela dio jendeak. Haiek erantzun zioten batzuek Joan batailatzailea zarela. Beste batzuek Elias, beste batzuek profeteren bat. Jesusek berriro galdetu zien. Eta zuek nor naizela diozue. Pedrok erantzun zu Mesias zara. Inori ez esateko agindu zien Jesusek zorrotz. Orduan, irakasten hasi zitzaien gizonaren semea asko sofritu beharra zuela. Zahar, apaizburu eta lege maisuek gaitzetsi egingo zutela eta hil. Eta 3 egunen barruan piztuko zela. Argi eta garbi mintzatzen zitzaien honetaz. Orduan Pedrok Jesus aparte harturik gogor egiten hasi zitzaion, baina Jesusek itzuli eta ikaslei begira gogor eraso zion Pedrori esanez, alde nire ondotik, Satanaz. Zeure asmoak ez dira jangoikoarenak, gizakiarenak baizik.
Jaunak esana. Eta zuek nor naizela diozue esaten du, galdetzen du Jesusek bigarrengo galdera horretan. Guri ere galdera berbera egiten digu. Nor naizela diozue. Eta gaurko evangelioak erakusten digu galdera horri erantzuteko bi ikuspuntu desberdin daudela. Alde batetik jangoikoaren ikuspuntua eta gure ikuspuntua, ez? Jesus, Pedrori, esaten dio, alde nire ondotik, Satanaz. Zergatik, berak eraiki nahi duen Jesus hori, bere idea dalako. Ez du nahi Jesus sufritzea, bere buruan, bere barruan, badao idea bat, Jesus nolakoa dan, eta bere idea hortan ez dago Jesus sufritzen dunik. Orduan, esaten dio, zu ez dezu sufrituko, ni bizi naizen bitartean. Eta Jesusek esaten dio, alde mendik Satanaz, zeure naia ez da jangoikoaren naia. Eta askotan, ezagutzen dugun Jesus bera, da guk geu barruan egin dugun irudia. Eta batzutan ondo dator jangoikoaren irudiarekin, baina beste batzutan txoke egiten du. Horretxegatik etortzen gera edo etorri beharko genuke Elizara jangoikoaren irudi hori kontrastatzeko. Azkenean jangoikoaren irudia kontrastatzen digun gauz bakarra da hitzak. Hitzak. Testamentu zarra eta testamentu berriak. Horrek esaten digu zertan gauden geure ikuspuntua zertan dagoen ondo eta zertan dagoen aldatu beharra edo ez dago jangoikoaren nahiarekin batera, ez? Porque jangoikoak ez du nahi, jangoikoaren nahia ez da guk nahi dugun jangoikoaren irudia egitea, Ez. Gure jangoikoaren nahia da gu bera ezagutzea eta benetako irudia guregan edukitzea. Eta ez alrebezka, lehenengo egiten dut irudia eta gero akaso ezagutzen dut, ez. Lehenengo ezagutu eta ezagutza horren ondoren irudi bat egin. Eta batzutan egiten dugu alrebezka. Bestek segun zer esaten duten, bestek segun ze irudia duten, egiten dugu guk irudia eta hori da guretzat erreala eta Elizak esaten duenak edo hitza esaten duenak ez du ezertarako balio. Gure jangoikoari eskatzen diogu, eman dezegula grazia hori, kontrastatzeko grazia, geure barruan daukagun irudi hori, kontrastatzeko. Hitzarekin beti, jangoikoaren hitzarekin. La imagen que nos podemos hacer de Dios puede proceder de la voluntad de Dios, desde una perspectiva de Dios, o puede proceder desde una perspectiva humana, ¿no? Vemos en la relación de Pedro y Jesús cómo hay dos voluntades, la voluntad del Señor y la voluntad de Pedro, que le dice, oye, tú no vas a sufrir mientras que yo viva aquí. Y le dice el Señor, apártate de mí, Satanás, si yo tengo que sufrir, tu voluntad, tu pensamiento, tu forma de entender a Dios no es la forma de entender que tiene Dios Padre. Entonces no vas conmigo, apártate, le llama Satanás. Es decir, el que va en contra de Dios. Eso quiere decir que hay ciertos pensamientos de lo que es Dios en nuestro interior y que nos pasa a todos, que van en contra de lo que es Dios, son Satanás, no que provengan del mal, no quiero decir, sino que es lo contrario que es Dios. Entonces,
Hoy le pedimos la gracia esa de que esa imagen que tenemos de Dios, que la sepamos contrastar con la palabra siempre, sobre todo con el Evangelio, pero también nos da mucha clarividencia todas las epístolas de San Pablo y también, como no, el Antiguo Testamento, que habla al final de Jesucristo, ¿no? Que nuestra imagen de Dios sea real, que nuestra imagen de Jesucristo sea verdaderamente como la que Dios quiere y no como la que nosotros nos la hacemos o nos la hacen. Pues eso le pedimos hoy al Señor. Gizon emakume guztiak zenide ditugula kontuan izanik, egin dezaizkiagun jangoikoari eskariak denen alde. Eliza osoaren alde eta bereziki behartsu eta baztertuei laguntzeko antolatuak dituen erakundeen alde. Eska dezaiegun jaunari. Enpresalarien alde eta ekonomia antolatzen dutenen alde. Lanpostuak eratzen eta mantentzen zaila daitezela, langile guztien onerako. Eska dezaiegun jaunari. Miseri gorrian eta gizakiari dagokion duintasunik gabe bizi direnen alde. Ez gaitzala axola gabe utzi egoera horrek. Eska dezaiegun jaunari. Gu guztion alde, geure alde aide, adizkide eta ongileen alde. Zaindu gaitzala gaitz eta okerbide guztietatik. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Edenkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortuat, hau xengo zeigu betiko zorinaren ogi. Edenkatua zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zeigu betiko zorinaren edari. Nideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Eskaintza honek jauna, garbi gaitzala eta eraberritu, eta zeure nahia betetzen duten entzat izan dadila betiko zariaren iturri. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki dabai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri aita guzti santu eskerrak matea Jesukristo zure semea maitearen bitartez. Kristo da izan ere zure hitza. Haren bidez egin dituzu diren guztiak. Ura bidali diguzu salbatzaile eta erosle. Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta birginagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santua irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu zuen piztuera. Horregatik aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospetaintza gorezten dugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jaiko jauna. Zerurrak beteri dauzka, zure bizirak, Osana zeru goienetan.
Santu zera bai jauna, eta santotasun guztiaren itorri. Egitzazu bada santo garduek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oreigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerela jauna, zuberri zatorriak. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco gure eta santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure horpegeren argitan. Errukizak izkigarren gu guztiok betiko bizia iritsi ezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan zure dizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gorezitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizalde guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe, esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure errainua. Egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun eskero. Ez gaitzazu utziten taldean erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik. Emaguzu pakea gurugunotan zure errokiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo. Betiko zurinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea. Eman batasuna errege bizi behizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue elkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzun dezu munduko pekatua, hemen jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena, zorion txua jaunaren maira deituak. Ez nahi zinor, zure etxean zartzeko, baina zezuz bat eta zendatu.
Hoy bihotz gozo Jesusena, gure bihotzen gozamena. Jesus onaren bihotz ona, erruki zaitez gutaz jauna. Erruki zaitez gutaz jauna. Zaude amonez eritua, gogorrarantzaz koroitua, gugatik guruz iltzatua, guztia penaz samindua, guztia penaz samindua. Hoy bihotz gozo Jesusena, gure bihotzen gozamena. Jesus onaren bihotz ona, erruki zaitez gutaz jauna. Erruki zaitez gutaz jauna. Egin dezagun otoitz. Jauna, zerutarrogi osasungarria eman diguzu janari. Egizu bila ditzagula guk ere beti egiazko bizia ematen diguten ondasunak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Eta bedenka zeitzatela jangoiko alguztidunak aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Ama guztiz ona, zaitogo maite, beti, beti. Zaitogo maite, beti, beti. Gure esker gaiztoek zure bihotza dute erdiratzen xamurra baita. Gutaz izan zazo bere errukia, beti, beti. Jainkoaren ama, ama guztiz ona, zaitogo maite, beti, beti. Zaitogo maite, beti, beti. Eskerrik asko etorri zaten guztioi, zaindu zaitezte, eta jauna lagun bihar elkar ikusten dugu arratzaldeon eta gabon bat izan dezazuela.